Egun batian horren ongi zaude eta hurrengo egunean derrepentian krisi bat daukazu. Orain 40 urte ditut eta 34 urtekin izan zen lehenengo aldia. Esaten ditut urtean behin, bitan gehienez. Konortea galtzen dut eta konbulsionatu egiten dut. Ez nahi zenteatzen. Nire alabak 12 urte ditu eta guain dela 3-4 urte hasi zen, ausentzian bidez hasi zen. Ikastolan gertatu zitzaion eta hasi zen automata bat bezala. Urte batzuk pasa dira lehen aldi hartatik. Beste hainbat etorri zaizkie eta etorriko zaizkie, beti ustekabean hori baitu txarra gaitzonek. Baina olatzek dioen moduan, garrantzizkoena, baikorra izatea da eta aurrera egitea gaitzak ez dezan bizitza baldintzatu. Aur bat izan nahi dut, aur bat izango dut, albalin badet. Behintzat saiatu egingo naiz. Saiatu nintzen eta bain daukat potoko bat, 2 urte terdikoa. Gu bizi normala egiten dugu, guaingoz. Kiroletan ibiltzen da, bera lagunekin jolastea ateratzen da. Mugak lan merkatuan sartzeko orduan sortzen dira zenbaitetan. Juten zenean elkarrizketa batetara ez zarela juten, zea batekin. Epiletika naiz, ze zure kurrikuluna ziurrenik zaborrara jungo da. Gertatzen denean, ja esan iten ez, begira. Epiletika naiz eta hau horrela da. Bernik alabaren ikastolan jakinaren gainean jarrita dauzka. Ni beti izan naiz gai, esateko umeak zer daukan, zatiken beldurra handia ematen dit, zer gertatu eta ez jakitea eta nola zatu aurre egin horri ez. Kontzientziazio eta konpromiso egunean gaixotasuna ezagutzen ez dutenetzako mezu hau. Pertsona normal batzu garela, diabetiko bat bezala esango genuke. Tratamendu batekin normalizatu egiten da eta edozer gauza egiteko gai garela.